Guk nagusiki herritarrei hitz egiten diegu. Eta guk gure plataformaren helburuak beti izan dira gai honen inguruan eztabaida sozial ireki bat eman dadila bermatzea, eta baita ere beste hiri eredu baten aldeko indarmetaketa bat eman dadila gertatzea. Uste dut erakundeek, bi gauza horiek gertatzen badira, erakundeek erreakzionatu beharko dutela, nahita nahi ez. Bueno, izaten dira, hiri eredua eta hiriaren gaineko eztabaida presenteago dagon garaiak, eta bai alderdi politikoen aldetik eta bai hedabideen aldetik askoz gehiago hitz egiten da garai hauetan hiriaren etorkizunaz. Zentzu hortan aukera bezala bai ikusten dugu, eta bestela, ez dakit, keinuak etorri daitezken, norabide aldaketak etorri daitezken, nik uste dut hori, gure plataforma baino gehiago, askoz jende gehiagoren esku dagoela, eta, bai uste dut, Donostia aurren urtetan gobernatu nahi duen edon hori, denok eskatu behar geniokela desazkunde turistikoaren bidea hartzeko. Honek, azkundearen bidetik ez goaz ondo, kalteak larriak dira, eta okerragora junez dadin, norabide aldatu behar dugu.